Bere biziko espioiak. Gaueko 11:24, Huber urtegia. Bai, dena ondo ekialdeko hegalean, txanda eta kito. Hei, nor da bilor? Alerta gorria! Alerta gorria! Espioiak espioien aurka. Goizeko 11:25 gutxi, Beverly Hills Institutua. Ez zaizue iruditzen gaurkoa dela inoizko egunik bikainena? Eguzkia distiratsu, mutilederrak non nahi. Amarrekoa. Aiene! Ezin dut sinetxi. Sinetxi zer? Robi Zorri da hori. Nor? Robi Zorri. Lehen hezkuntzako nire zigorra. Neskak, odei beltz batek ilundu du orain gure egun argitsua. Niri ederra iruditzen zait? Ederra? Ales, mutilori etxekalte hutsa da. Urteetako nire sufrimendua, beti niri kalte egin nahian. Jo ostikoa zioten ohartxoak katigatzen zizkidan bizkarrean, eta atordu zorroan zizareak sartu. Tira, amaitu zenura. Garai hartakoak aspaldiko kontuak tira. Bai, Clover, aldazitekeen. Oh, mesedez! Lepoa egingo nuke orduan bezain gogaikarria dela. Eki esan, oraintxe bertan joango natzaio, eta epelak entzun beharko dizkit. Ez dago gaizki. Robi Zorri? Clover? Clover, zeusara benetan? Ni neroni. Ohartxo bat, lertea tarizula zaude etxo. Barkatu, izan ere lehen hezkuntza garaian baino asko ederragoa zara. Utikan! Benetan, ze iruditzen elkarrekin irteten bagara asteburuan, filmeren bat ikusi eta elkarro beto ezagutzeko? Ez dakit pa. Tira, txikitan zurekin hain gogaikarri izanak itatzearren. Ez dakit pa. Ado, sirten gaitezen. Primeran, deituko dizut. Eta ze gertatu da? Robirekin irteteko geratu naiz. Ederto, hau ez ustekoa? Horra, iragana ezabatzeko aukera? Bai zera, txantxetan, lausengari horrekin irtengo naiz mendeku hartzeko. Odolkiak emango dizkio tordainetan Robiri. Ea nola molda naiteke... Garrantzitsua izango alda, ze mendekuzkoak piloko serioa darabilt esku artean. Oso garrantzitsua da, bai. Energia plantak suntzitzen ari da norbait mundu zabalean. Wow, izugarria. Hala da, Huber urtegiaz gain beste hainbat energia planta elektriko eta nuklear galdu ditugu. Egi esan, izugarria deritzot zuk gure elkarrizketa isilgordean entzun izanari. Berokuntza eta arkindar hornidurarik abekeratu da jendea. Anabasada nagusi kale bazterretan eta enen bilen isilgordeka, ala beharrez entzun dizuet. Eta zein egon liteke horren atzean? Ez dugu arrastu izpirik, baina argibideren bat aurkitu beharko dugu krisialdi hau are kaltegarriagoa izan ez dadin. Susmoa dugu urrengo helburua Hego Amerikako oliobidea izango dela. Han hasiko da zuen lana. Orduan, zeren zein gaude? Horni gaitzazu. Jakina. Ona zuen lantresnak, bub turbo urpekontzia, soka jauzirako gerriko luzagarria sugea saldotorekoa, bero sentsore 6.000, mugimendua autemateko infragorri betaurrekoak eta Espainetako zurtoina. Alegia Espainetako lapitza. Ez, Espainetako zurtoina, Espainetako lapitza rasto arakatzailea. Primeran. Ederki ba, presta biatzeko? Goizeko 11:14 gutxi, Ozeano Barea. Radarraren arabera hemen nonbait behar du oliobideak. Aurkitu dugu antza? Edo bestela munduko itxasu gerraldoienarekin talka egin dugu. Ba, aspergarri xamarra da hau. Ixo! Gertuagotik aztertuko dugu. Erne begiak ezoikoa den orori erreparatzeko. Baldintzak betetzen ditu horrek? Nazkagarria, ze arraio da gero. Armiarma bat ematen du. Orduan harrapa dezagun. Ez da armiarma bomba bat baizik. Norbait oliobidea lertarazi nahian dabil. Eta lortzeko zorian dago.
Neukera gotziko dut hori berehala. Ez, oliobidea zartatuzkero petroliorekin kutsatuko duzu ozeano barea. Egia, tuntun alakoa. Ba, suntxitzerik ez badugu, beste norabait egotziko dugu gogaikarri hori. Indartxoa naiz gero. Ene, ez onda egitera doa. Eutxi ondo! Ederto, Hau ez ustekoa. Wow! Zuek bai bere bizikoak! Bai, trebeak izan zarete. Bide batez, nortzuk zarete? Ni Pam. Eta hoiek Alice eta Crimson. Bup espioiak gara, gizakien babeserako erakundekoak. Ezin dut sinetxi zuek zaretenik, ederregia da egia izateko. Aizue, ea ondo ulertu dudan, zuek egiten zenuten gure lana? Azkeneko aldian gizatxar batek baitu gintuen arte. Edisonek. Preso eduki gaitu krateru arte bakartuan 7 urtez. Zuen jantziai begiratuzkero, luzeako egontzaretela esango nuke? Zoko guztiak miatu genituen zuen bila. Urteetan zuen berririk izan ezkenuenez, pentsatu genuen, zera, badakizue. Tira, hemen gaude ostera, Jerry. Eta iraganean bezala izango da dena. Ala izango alda. Ze gertatu zaio Edisoni? Ies egitea lortu genuen, baina ezin izan genuen Edison harrapatu. Zoritxarrez edonon egon daiteke. Eta nola iritsi zarete oliobide honetara? Espioiok beste larrialdi bat, oraingoan planta hidroelektriko batean. Gure kontu, Jerry. Egi esan aukera paregabea da Pam eta bere lantaldea berreskuratzeko. Zergatik ez zarete seiok jarduten honetan. Ondo da. Jakina. Noski, nola ez. Arratsaldeko 3:00 jota, planta hidroelektrikoa. Gure kontu hidroinfusorearen sektorea. Zuek arakatu bekoina. Ondotxo ezagutzen duzu inguru, Maria. Esan? Kaixo, Clover. Aizu, pentsatu dut beldurrezko film bat ikus dezakegula larun batean. Zer da zarata hori? Ilea paindegian nago, lehorgailuaren azpian. Primeran deritzot zure planari. 8 aldera dendagunean. Ordurarte, Aurki harrapatuko dut. baita neukere, larun bat gauean. Barkatu. Korroto ditut armiarmak, zergatik ezin da izan barigorringo edo ta tximeleta bomba bat. Wow! Hau bai itzelezko tokia! Non da bomba? Barkatu. Horra hor! Tamalez, beltz ikusten dut egoera. Ez dugu aurkitu nesken arrasto izpirik. Urteotan ederto ikasi dugunez, lanbide honek errotik erauzten ditu aulak. Hiruron esku dago orain dena. Gogotik saiatu zarete 3 neskak salbatzen, baina ez daudenez, zuek zarete honena kostera. Ez dakitzuek, baina zentrifugatu banindute bezala sentitzen naiz ni. Ezin dut sinetxi bizirik gaudenik. Baina ez espioi hoiei esker ez horixe. Istripu bat baino ez da izan? Edo istripu itxura eman nahi izan diote. Itzul gaitezen erakundera. Ore handia izan da niretzat Sam, Clover eta Ales ezagutzea.
Ez da zuzena. Zorionekoa ni... Goraipenak esan dire idazten ba. Norbait hilda gero. Andereñoak, bizirik zaudete? Eta ostera kasuari ekiteko prest. Berri onak ditut. Erretiratuta zaudete. Jatorrizko nire espioiak dira zuen ordezkoak. Retiratu nahi. Bizitzaren erdialdeko krisialdirik ere ez dut izan eta. Itzartuta dago. Aurrerantzean nerabe normalen bizimodua egin ahalko duzue. Utzi mundua Pam, Alice eta Crimsonen esku prestuetan. Ez diat susmonik hartzen iruneska oiei. Ze arraiota zari zara. Esan, Jerry, zergatik agertu dira justu olio bidean. Eta nola iritsi dira planta hidroelektrikoraino? Uste dut badakidala zer gertatzen zaizuen. Benetan? Bai, jeloskor zaudete jatorrizko nire espioiekin, eta ez tarritzekoa apartak baitira, baina uste osoa dut eurengan. Ze iruditzen bizimodu zibilera birmoldatzeko mintegi bat. Gu jeloskor? Bai zera. Ez dira parte honekoak. Egingo nuke bombak ezartzen dabiltzala oraintxe bertan. Egia esan Europa ekialdean dabiltza suntsitutako energia plantak berrera ikitzen laguntzen. Bidezko lantresnak hartuta joan berri dira. Sekula ez diote uko egiteko humanitario bati. Ondo pentsatuzkero, eletorkiguke gaizki mintegi horretara joatea. Utziko diguzu erakundeko hegazkinat garajean daukatauta. Hartu lasai. Sami, zertara joan behar dugu guk mintegi ziztrin horretara? Espioia roputzoiek badira? Guri bizibidea lapurtzera etorri direnak. Bai, horixe uste dut neukere. Tuntuna, kezkoa zinongo mintegitara. Susmoa dut espioioiek ez dihardutela egiteko humanitarioan. Ea herrik arrasto arakatzailea utzi digun behintzat. Bingo! Bejon deizula. Dirudienez gure neskak krateru artean daude Arabiako itsasoan. Ez altzituzten uarte horretan eduki preso luzaroan. Bai, harritzekoa, uartea elkorra baita bertako sumendi baten azkeneko erupzio azkeroztik. Goazen begiratu bat ematera. Gaueko 11:24, krater uartea. Energia plantak berrera ikitzen. Bai zera, begira honi, elkorra da. Bere bizikoa, uarte osoa arkaitz puska elkor bat da. Tira, agian ez da intoki txarra ere. Bai, ezina proposagoa preso egoteko adibidez. 7 urte inguru? Norbait dator! Ez dago eguzki berotan itzatea bezalakorik. Bai. Alferkerian goxo egotea, energia plantak suntsitu ostean. Hartu atsegin, neskak. Zuen lanari esker mundu osoko energia horniduraren jabe bakarrak izango gara aurki. Espioi mukizu hoiek ere eskaituzte geldiaraziko. Nola baita esatearren, haitu da BUP agente prestuen erreserba. Barikatuak! Lasai, Clover. Espioitzarrak! Ospa hemendik! Espioi zaharrok ere badakigu trikimailu berri ez baliatzen. Nolatan deitzen diozu ezeuen buruei BUP agente, traidoreok! Egia, eta zuen arrotasuna? Ez da hain erraza izan, andereñok. Espioiekin topo egin nuen lehendabiziko aldian. Ongiaren aldeko borroka galduan zehar duten buru belarri. Nik libratu nituen egiteko hartatik, jokabidea aldarazteko txip elektronikoak ezarriz bizkarrezurrean. Orain helburu onuragarriagoak lortzen laguntzen didate nire espioiek. Zilborresteko pirzinak xamurragoak dira? Banik susmoa dut ez direla helburu hain onuragarriak. Zuk zeuke baitu. Mundu osoko energia planten erdiak erabilgaitzak dira orain. Eta aurki ondakindegi bihurtuta egongo dira. Suntxiketa truk, ez dauka zentzurik. Aitzitik dolar eta zentimoak dakartza erruz. Munduko nazio guztiak estortxenatuko ditut eguzki energiaren truke. Jerryren hitz jokoak gaiztoak zirelakoan. Eguzkia doakoa da, Einstein. Oker zaude, doakoa zen orain arte, eta Edison naiz. Orbita indargabetzeko nire makinari esker, lurraren errotazioa kontrola dezaket eta gehien eskaintzen didanari saltuko diote eguzki argia orduka. Itxas plataformara joateko garaia da enkantean hasteko. Laster arte neskak, eta ez gogaitu.
Bai, esku gorrotatu espioiri bikainenak garelako. Ez dutu, arrazoi franko dugu zuek gorrotatzeko. Tira, aixe irten beharko genuke hemendik. Maltzurroiekin kalarrian uzten gaituzte beti. Ea pezederra eskuratzen dudan. Kaixo, Andereñok, pozgarria da zuen berri izatea. Jerry, lagundu. Itxaron apur bat, zuetzara benetako espioia, egiazko pupa jententzako linea berezia da. Lotxaka behar. Mil esker, Clover. Nola egin duzu? Nitrogeno likido izoztuzko espraiaz. Beti daramat ordezko tresnaren bat. Ha! Guazen, salba dezagun mundua. Goizaldeko 3:17, petrolio plataforma. Eskaini diote Rusiari. 2 ordurako ordaindu du, eta ordubete baino ez da igaro. Kostua garestitu eginda. Gainera eguzki apur bat gorde nahi dut niretzat. Aizue, zer da hori? Auskalo. Barkatu tupustean agertzeagatik. Planeta osoan ez da leku oberik eguzkitan belzteko. Mukizuok berriro. Zer, pixoialak aldatzeko premian? Ia! Ia! Txikitza zuen eska hoiek behin da betiko! Orbita makina honek pikutara botako du nire helburua. To, Jerryren tresneria bikaina. Bikaina? Ene? Denbora gehiagi eman duzu eguarte horretan. Lantresna bikainei esker den eskura dezakezuelakoan? Gure garaian adimena eta giharrak erabiltzen genituen lanerako. Noiz baina, harriaroan? Amore emateko prest? Ez ba, lehenengo aspaldiko adiskide bat aurkeztu behar dizuet berriz. Bizkor, egotzi hori nire makinatik estanda egin baino lehen! Aska gaitzazue! Ez kezkatu, berehala libratuko zaituztegu. Zer gertatu da? Zer egiten dugu petrolio plataforma honetan? Apur bat zurminduta sentitzen naiz. Fidatu gutaz, azken 7 urteotan baino asko zerio beto sentituko zarete aurrerantzean. Oh, aizue, Edisoni esidoa! Astiroako mesedez. Ezin altzaituztet konbentzitu bup erakundean gelditzeko. Barkatu, Jerry. Nahikoa bup abentura izan dugu bizialdi baterako. Gainera, munduko energia plantak berrereikitzen laguntzeko asmoa dugu. Erantzule sentitzen gara, nola bait? Ba, agudo ezarri planta bat Beverly Hillsen larun baterako. Itzordu zirraragarria dut eta... Mila esker laguntzeagatik eta moda holkoengatik. Barkatu zuengatik geizki esakaritu bagara. Eskinen geurez mintzo. Ez kezkatu horregatik jabetzen gara. Bai, barkatuta zaudete. Baina Jerry besterik da. Hortaz, benetan diozu? Robiri beste aukera bat emango diozu? Hala da, akabo nire mendeku asmoak. Gauza bat ikasi dut aste honetan. Jendea gai da aldatzeko benetan. Zuta zarronago, Clover. Clover, azkenean.
Kaixo, Robi. Gero arte, neskak. Esker zaitez. Eser nadin, bai. Kakarria zara! Ezin dut sinetxi. Burutik berakaka egin diezazuk eta oraindik ere. Zaude horretan, txikito. Korroto ditut armiarmak, zergatik ezin da izan marigorringo edo ta tximeleta bomba bat. Wow! Hau bai itzelesko tokia. Non da bomba? Barkatu. Horra hor! Tamalez, beltz ikusten dut egoera. Ez dugu aurkitu nesken arrasto izpirik. Urteotan ederto ikasi dugunez, lanbide honek errotik erauzten ditu aulak. Hiruron esku dago orain dena. Gogotik saiatu zarete hiru neskak salbatzen, baina ez daudenez, zuek zarete honena kostera. Ez dakitzuek, baina zentrifugatu banindute bezala sentitzen naiz ni. Ezin dut sinetxi bizirik gaudenik. Baina ez espioi hoiei esker ez horixe. Istripu bat baino ez da izan? Edo istripu itxura eman nahi izan diote. Itzul gaitezen erakundera. Ore handia izan da niretzat Sam, Clover eta Alex ezagutzea. Ez da zuzena. Zorionekoa ni, Sam, Goraipenak Clover eta esan dire Alex idazten ba. Norbait hilda gero. Andereñoak, bizirik zaudete? Eta ostera kasuari ekiteko prest. Berri onak ditut. Erretiratuta zaudete. Jatorrizko nire espioiak dira zuen ordezkoak. Dut erretiratu nahi, bizitzaren erdialdeko... Goizeko 11:14 gutxi, Ozeano Barea. Radarraren arabera hemen nonbait behar du oliobideak. Aurkitu dugu antza? Edo bestela munduko itxasu gerraldoienarekin talka egin dugu. Ba, aspergarri xamarra da hau. Ixo! Gertuagotik aztertuko dugu. Erne begiak ezoikoa den orori erreparatzeko. Baldintzak betetzen ditu horrek? Nazkagarria, ze arraio da gero. Armiarma bat ematen du. Orduan arrapa dezagun. Ez da armiarma bomba bat baizik. Norbait oliobide alertarazi nahian dabil. Eta lortzeko zorian dago. Neuk eragotziko dut hori berehala. Ez, oliobidea zartatuz gero petroliorekin kutsatuko duzu Ozeano Barea. Egia, tuntun alakoa. Ba, suntxitzerik ez badugu, beste norabait egotziko dugu gogaikarri hori. Indartxoa naiz gero. Ene, ez onda egitera doa. Eutxi ondo! Ederto, hau ez ustekoa. Wow! Zuek bai bere bizikoak. Bai, trebeak izan zarete. Bide batez, nortzuk zarete? Ni Pam. Eta Bere biziko espioiak. Gaueko 11:24, Huber urtegia. Bai, dena ondo ekialdeko hegalean, txanda eta kito. Hei, nor da bilor? Alerta gorria! Alerta gorria!
Espioiak espioien aurka. Goizeko 11:25 gutxi, Beverly Hills Institutua. Ez zaizue iruditzen gaurkoa dela inoizko egunik bikainena? Eguzkia distiratsu, mutilederrak non nahi. Amarrekoa. Aiene! Ezin dut sinetxi. Sinetxi zer? Robi Zorri da hori. Nor? Robi Zorri. Lehen hezkuntzako nire zigorra. Neskak, odei beltz batek ilundu du orain gure egun argitsua. Niri ederra iruditzen zait? Ederra? Ales, mutilori etxekalte hutsa da. Urteetako nire sufrimendua. Beti niri kalte egin nahian. Jo ostikoa zioten ohartxoak katigatzen zizkidan bizkarrean. Eta otordu zorroan zizareak sartu. Tira, amaitu zenura. Garai hartakoak aspaldiko kontuak dira. Bai, Clover, aldazitekeen. Mesedez! Lepoa egingo nuke orduan bezain gogaikarria dela. Eki esan, orain bertan joango natzaio, eta epelak entzun beharko dizkit. Ez dago gaizki. Robi Zorri? Clover? Clover? Zeusara, benetan? Ni nero ni. Ohartxo bat, lertea tarizula zaude etxo. Oiek Alice eta Crimson. Bup espioiak gara, gizakien babeserako erakundekoak. Ezin dut sinetxi zuek zaretenik, ederregia da egia izateko. Aizue, ea ondo ulertu dudan, zuek egiten zenuten gure lana? Azkeneko aldian gizatxar batek baitu gintuen arte. Edisonek. Preso eduki gaitu krateru arte bakartuan 7 urtez. Zuen jantziei begiratuzkero, luzeako egon zaretela esango nuke. Zoko guztiak miatu genituen zuen bila. Urteetan zuen berririk izan ezkenuenez, pentsatu genuen, zera, badakizue. Tira, hemen gaude ostera, Jerry, eta iraganean bezala izango da dena. Ala izango alda. Ze gertatu zaio Edisoni? Ies egitea lortu genuen, baina ezin izan genuen Edison harrapatu. Zoritxarrez edo non egon daiteke. Eta nola iritsi zarete olio bide honetara? Espioiok beste larrialdi bat, oraingoan planta hidroelektriko batean. Gure kontu, Jerry. Egi esan aukera paregabea da Pam eta bere lantaldea berreskuratzeko. Zergatik ez zarete seiok jarduten honetan. Ondo da. Jakina. Noski, nola ez. Arratsaldeko 3:30 jota, planta hidroelektrikoa. Gure kontu hidroinfusorearen sektorea, zuek arakatu bekoina. Ondotxo ezagutzen duzu inguru, Maria. Esan? Kaixo, Clover. Aizu, pentsatu dut beldurrezko film bat ikus dezakegula larun batean. Zer da zarata hori? Ilea paindegian nago, lehorgailuaren azpian. Primeran deritzot zure planari. 8 aldera dendagunean. Ordura arte. Aurki harrapatuko dut. Baita neukere, larun bat gauean. Barkatu. Barkatu. Izan ere, lehen hezkuntza garaian baino asko ederragoa zara. Utikan. Benetan, ze iruditzen elkarrekin irteten bagara asteburuan. Filmeren bat ikusi eta elkarro beto ezagutzeko. Ez dakit pa. Tira, txikitan zurekin hain gogaikarri izanak kitatzearren. Ez dakit pa. Ado, sirten gaitezen. Primeran, deituko dizut. Eta ze gertatu da? Robirekin irteteko geratu naiz. Ederto, hau ez ustekoa? Horra, iragana ezabatzeko aukera? Bai zera, txantxetan, lausengari horrekin irtengo naiz mendeku hartzeko. Odolkiak emango dizkio tordainetan Robiri. Ea nola molda naiteke... Garrantzitsua izango alda, zementekuzko azpiloko serioa darabilt esku artean. Oso garrantzitsua da, bai. Energia plantak suntzitzen ari da norbait mundu zabalean. Wow, izugarria. Hala da, Huber urtegiaz gain beste hainbat energia planta elektriko eta nuklear galdu ditugu. Egi esan, izugarria deritzot zuk gure elkarrizketa isilgordean entzun izanari. Berokuntza eta arkindar hornidurarik abekeratu da jendea. Anabasada nagusi kale bazterretan eta enen bilen isilgordeka alabe harrez entzun dizuet. Eta zein egon liteke horren atzean? Ez dugu arrastu izpirik, baina argibideren bat aurkitu beharko dugu krisialdi hau are kaltegarriagoa izan ez dadin. Susmoa dugu urrengo helburua Hego Amerikako oliobidea izango dela. Han hasiko da zuen lana. Orduan, zeren zein gaude? Horni gaitzazu. Jakina.
Ona zuen lantresnak, bub turbo urpekontzia, soka jauzirako gerriko luzagarria sugea azal dotorekoa, bero sentsore 6.000, mugimendua hautemateko infragorri betaurrekoak eta Espainietako zurtoina. Alegia Espainietako lapitza. Ez, Espainietako zurtoina, Espainietako lapitza arrasto arakatzailea. Primeran. Ederki ba, presta biatzeko? Ah!